Publikoan alde garenoi hitz egiten digute segregazioaren alde daudenak. Eta hitz egiten digute ez bageneki bezala segregazioa, banaketa, eskubideen urraketa, giza eskubideen urraketa ez dela kasuala, kausala baizik. Segregazio mahai bat eratu beharrak berak oinarrian dagoen arazoa azaleratuko ez balu bezala. Hitz egiten digute jakingo ez bagenu bezala nondik hitz egiten diguten eta pribilegio bat zer den. Eufemismoak ulertuko ez bagenitu bezala eta funtzio publiko erabakitzeko eskubide, pluraltasun edo askatasun hitzen atzean ezkutatu nahi dutena zer den antzemango ez bagenu bezala. Jakingo ez bagenu bezala, bezala eta berdin ez direla gauza bera. Edozein zapalkuntza hasten da banaketa batetik, bereizketa batetik, segregazio batetik. Gizon eta emakume, txuri eta beltz, jabe eta langile, pribatu eta publiko, itunpeko eta publiko. Edozein eskubide bihurtzen da pribilegio denona ez denean, edozein gizatalde bihurtzen da elite pribilegio bat egikaritzen duenean. Elite intelektual, kultural, ideologiko, ekonomiko, sozial edo politiko. Hitz egiten digute eliteak ez balira bezala, eta kosta ala kosta bere pribilegioei eusteko ahaleginetan arituko ez balira bezala. Herri oso baten etorkizuna hipotekatuko ez balute bezala. Hitz egiten digute azkenak aurrenak izango direla diotenek, edo egun osoa herrigintzaz edo nazioaz dihardutenek. Aurreneko eta azkenekoen artean bereiziko gaituen herri baten eraikuntza onartzeko prest bageunde bezala. Baina guk badakigu batek gose diraueno ez garela asetuko eta beste bat loturik deino ez garela libre izango. Askatasunik gabe berdintasunik ez dagoen bezala, berdintasunik gabe ere ez dagoelako askatasunik. Zapaltzailerik gabe zapalkuntzarik ez dagoen bezala, onuradunik gabe ez dagoelako kalteturik. Ez dago bereizketarik, segregaziorik edo erabiltzen duten eufemismoa erabiliz hezkuntza sistema dualik. Gure haserrea eta ezinegona ez lirateke horrenbestekoak izango abentura privatizatzaile hau bere kabuz eta bere baliabide propioekin abiatuko balute. Baino banpiroen moduan gainontzekoen odola behar dute bizirauteko eta Dracula bera baino zaharragoa den estrategia ilun bezin egoista bat erabiltzen dute. Etekinak privatizatzen dituzte kostuak publifikatuz. Robin Hood baino alderantziz. Guztiona dena lapurtzen dute gutxi batzuen artean banatzeko. Guk bezalaxe eliteek ere badakite hezkuntza dela pertsona berdin eta askeez osatutako gizarte bat eraikitzeko baliabide garrantzitsuena. Guk bezalaxe badakite gurean hezkuntza sistema euskaldun publiko bat eta bakarra dela hau bermatu dezakeena. Badakite badakigula eta badakigu badakitela. Euren pribilegioei eustea lehenesten dute, ordea, jasangaitzak zaizkigun klase ezberdintasunen gainetik edo hauei esker. Segregazioa ez delako kasuala, kausala baizik. Bilbo, gu gea las de la pública eta harro gaude. Ez gealako inor baino gehiago, baino esan ozein demontre gutxigo ezta ere. Eskubide denen jabe, denak denen pare, berdintasuna zoru ta zutabe, baldintza material berberak denontzat, baldintza material berberak denontzat baldintza gabe, berdin kolore, genero, sinismen, iritzi edo abizen, ezin du izan ume bat behar ez danak abitzen, altxorran parte bat dagokio eta ez dauka nahi ezer. Zenbat euskaldun publikai esker, zenbat euskaldun euskal eskola publikoai esker. Gure mundua ez dalako monokromatikoa, gure mezua eskuduntza dunangana dijoa. Eusko Jaurlaritza, EAJ, Bildu, PSOE. Ez utzi erdizka eta bete behingoz lapikoa, etorkizuna da eta euskal eskola publikoa. Gora euskal eskola publikoa!